Zerbitzuei dagokienez, bat aukeratu beharko banu, kirol zerbitzuetan egingo dugun inbertsioa aipatuko nuke. 2,6 milioi gorde ditugu honetarako eta esan behar dugu, udazkenetik aurrera, behin kiroldegiko obrak bukatuta, zerbitzu berriak eskainiko dizkiogula herriari. Inbertsio bat, dudabarik emakumeen etxea. Prozesu luze baten ostean, 2026an obrak hasiko direla ikusiko dugu. Horretarako, 1.600.000 euro gordeta daude. Eta diru laguntzei dagokionez, aipatu behar dugu, 3 motatakoak ematen ditugula. Alde batetik, kirol, kultur, oroar herrian bolondrez lana egiten duten elkarte hoiei ematen zaizkien diru laguntzak. Beste lerro bat edo, beste atal bat izango litzateke ekonomia sustatzeko ematen diren diru laguntzak, 1.000.000 batetik gora, eta azkenik pertsonei eskaintzen zaienak. Eta hemen aipatu behar dugu diru laguntza guzti hauetan progresibitatea aplikatzen ari garela, gehien behar dutenek gehiago jaso dezaten. Eta honetarako ere, diru laguntza hainbat daude. Eskola materiala erosteko, auzotaxirako, gazten emantzipaziorako eta abar luze bat esan dezakegu.